Kerman bertxotan. Kerman, ezin dut gehiago. Ni ez naiz bateria joa bertxotan. Hau lana. Eutxigo jari, Kermen. Aurten algortako bertxoleiak eta irabazte behar dugu, bai ala bai. Kerman, ezinezkoa da irabaztea. Gu ez gara inoz bertxotan aritu. Zu ez zinen arituko. Guk euskaltegian bertxota jerra egiten dugu 3 astero. Orduan bertxo peia aukiko duzu idatzita. Zergatik ez dugu zuk egindako batera biltzen. Tira, oraindik ez dut lortu nire lehen bertsoa bukatzea. Oso lanpetuta ibili naiz azken aldian. 2 hilero azterketa izaten dugu euskaltegian eta... Kerman, urte osoan bertso bakarra ere ez duzu idatzi? Orduan ezinezkoa da aurten irabaztea. Tori, agian urren urtean, Datorren urtean ez dugu aukerarik izango. Bertsoleiak eta 2 urterik behin antolatzen dute algortan. Eta nik aurten irabazi nahi dut. Ondo da! Ai, Kerman! Zer dugu orain? Bada irabazteko beste bide bat. Balduzu ezagunik epaimaian? Ez ba, gainera aurten Kristo egongo da epaimaian. Kristo? Gizon horrek ez dauka kupidarik! Kontu zibili, oro atzizkia erabiltzerakoan. 3 astero, 2 hilero eta 6 hilero ez baitira egokiak euskaraz. Horien lekuan, 3 astean behin, 2 hilerik behin edota 6 hilez behin motako formak erabiliko ditugu. Bueno, nik gaurkoz nahikoa idatzi dut. Zenbat apaldi idatzi dituzu? Bueno, bat bera ere ez, baina 4 puntu egin ditut. 4 puntu besterik ez? Nire ikaskideen erdiazu baino beto moldatzen da. Eta apenas dakite bertxotan. Idatzi orduan bertsoa zure ikaskideekin, ara bestea. Kermen, segi lanean oraintxe bertan. Gainera, herrimen erdiak gaizki daude gizona. Sentitzen dut baina hasieratik hasi beharko duzu. Ezin dut ez daukat paperik. Tori, nire folioen erdia emango dizut. Beno, ez pentsa zure bertsoak ere apartak direnik, Bosa xola, algortarren erdiak ez daki bertxotan. Alzheimerrari buruzko bertsoa idatzi duzu. Baina mesedez, Kerman, nori interesatzen zaio hori? Algortako biztanleriaren erdiari. Ez ahaztu, algortarren erdiek 65 urte baino gehiago dituzela. Baliteke, baina sekulako jipoia emango dizu Kristok. Ez ba, epaimaia unkitu beharra dago. Gainera, Kristok beti esaten du, garrantzitsuena saiatzea dela, eta bertsoak ondo defendatzea. Gogoan izan, erdia zenbatzailea pluralean erabiliko dugula multzo bat daukagunean. Beraz, nire folioen erdiak emango dizkizuet, eta algortarren erdiek ez dakite bertxotan esango dugu. Atera tripa, gizona. Eta jarri eskuak bizkarratzean. Jarri orain begira da galdua. Horrela, Nik horrela ezin dut abestu, ez zaita hotz ateratzen. Akabe. No! Jarrera da, hemen garrantzitsuena. Bosta xola, hotxa, Ez dakit nik ba. Ai, bertso saio gehiago ikusi behar dituzu, Kirmen. 2 egunean behin egoten dira bertso saioak ETV-n. Aste honetan, telebista aurrean ikusi nahi zaitut. Ondo da, baina entxaiatu gabe, agian datorren urtean. Esan dizut lehen ere, 2 urtetik behin antolatzen dute lehiaketa. Ondo da, saiatuko naiz. Eman nire bertsoak. Hemen dituzu, ozen abestu. Eta ez da ahaztu, ikusleriaren erdia gorra dagoela. Aiton amunen erdiek gaizki entzuten dute. Ea ba. Ai. Neska horri gustatzen zaio gasolina. Baina zer bertso klase idatzi duzu? Mestizajea detzen zaio ni. Genero berria sortu dut. Bertxoton. Holako gauzak asko baloratzen ditu epaimaiak. Ikusiko duzu. Neska horri gustatzen zaio gasolina. Beraz eman behar zaio gasolina. Ziliteke! Gasolina, Bertxotan saiatu dira gaurko saioan gure bi anaia celebreak. Lehendabiziko zatian, euskaraz 2 hilero edota 3 astero formak ez direla egokiak ikusi dugu. Beraz, horien lekuan, 2 hilerik behin, 3 astean behin eta 6 hilez behin tankerakoak erabiliko ditugu. Bestalde, erdia zenbatzailearekin ere nahastu zaigu Kerman. Gogoan izan, multzo bat daukagunean pluralean erabiliko dugula.
Beraz, nire folioen erdiak emango dizkizut edota algortarren erdiek ez dakite euskaraz esango dugu. Objektu baten erdia daukagunean oski, singularra erabiliko dugu. Tarta erdia jan dut esate baterako. Hauxe gaurko ikasgaia lagunok, zuek badakizue, ezta? Honekin edo harekin, baina egin.